Pasaden larunbatean, hilak 14 udalerri euskaldunen eguna ospatu zuten Seguran. Euskeraz bizigean herrin eguna da gaurkua, ez da? Eta, aurten Segurai tokatu zaio, eta, dano gustora. Egun pozgarria da guretzako gaur Seguran biziko egun hau, izan be 4 urteren ondoren udalerri euskaldunen eguna ospatzeko aukera dauko dugu. Gaurkoa ez da UEMako kide dien herrien eguna, baizik eta udalerri euskaldun guztiena, eta hemendik dei egin daik eginieke Euskal Herriko luze zabalean dauden 198 udal euskaldun egitako kidei, UEMarekin bat egin dezaten, guztien artean sare euskaldun hau, euskal lurgune hau osatzen jarraitzeko, eta guztien artean hizkuntz politika indartsuak eta aurrerakoiak aurrera ematen jarraitzeko. Oso pozik, oso ilusionauta, denbora luze izan da honen antolakuntzan ibili gana, generen erantzune bikaina izan dek, bai herritarrana eta baita kanpotik etorretako bisitarinare, bai, eta ikustek, festak giro bete-beten, eta usteat, mezi genduala, egun guk ospatzea. Honek, beste hainbat gauzen artean, Segura herri euskalduna dela adierazten du, euskaraz bizi den herri bat. Badu horrek bere arrotasuna, ez? Seguran euskeraz bizigea, euskalduna da, euskaltzalia da. Eta UEMako kide ginen, horrek esan nahi do, 170 gora gai gehala, euskeraz aitzeko eta euskeraz bizi gehala. Segurak urte askotan egin du euskeran bere ekarpena, bestek beste iparragoa bezalako kultura ekitaldi bat Seguran ospatzen da, segurarrak beste batzukin batea sortutako zea bada. Udalerri euskaldunen eguna antolatzeak jende askoren inplikazioa izan du. Hasiera-hasieratik oso garbi geneukan hau udala eta UEMatik bakarrik ezin zala egin. Orduan, herriko hainbat eragile desberdinekin harremanetan jarri ginen eta hasieratik erabateko inplikazioa azaldu due, bai elkartek eta bai herritarrak, ez? Eta orduan sortudan guzti herritik sortudan ekitaldi da eta hoi da arro egoteko beste puntu importante bat. Danai eskerrak, ze beraiegatik ez bazan izango egitarau hau osatzia ezinezkoa izango zen, behintzat ez zuen edukiko gaur egundakan indarra eta xarma hoi, ez? Eta bestaldetik garbi dau herri batola eratzen dala. Eragile, pertsona eta elkarte guzti hoien artean, hitz edo irri euskaraz elkarri elkartea izan da omendua aurten. Gure elkartek egidek aitortuko niokela ez tola hontan gehiegi eragiten. Gure elkarten abia puntue ez da inbeste jendea euskalduntzea, noski, herritar berrik jasotzea eta hori beharko balue, hortako gare. Baina gure abia puntu ez berdine da, gu zerbait goxo gaitiagoat, zerbait gurea dana urte askotan izan danak. Espero ez bezala jauzitzeguan proposamena, eta, ez ezkoik ezin esan, eta aprobetsatzen, momentu hau, gure momentu hau. Udalerri euskaldunen egun honetan, Itano edo Ikari emantzaio garrantzi handia. Badakigu Itanoaren erabilera beraka dijoala, herri batzutan oraindikan zerbait mantentzen da, ez? Baina Seguran adibidez, beraka da desentia ematen nahi da, eta hitz edo irri euskaraz elkarri elkartia, hor lanketa sakon bat egiten nahi da, ez? Eta gaurko eguna aprobetxatuz, jardunaldi bat antolatu da, aber honi bultzada bat emateko gai gehan danon artian. Euskara idek, alaek eunontako sortutako abestin izenburu ere, eta gu honi Itanokin gebiltzek jotasu, herri askotako realidadea dalako, eta seguran ebai, Itano entzuten da, baina batez toka, alegie gizona deunen aurreko pertsona toka da, eta noka da emakumei zuzentzeako erabili beharreko, eta hoxe da maila bajutan aurkitzen dana. 60 bat urtetik gorako pertsonak die momentuz egokina eta gehien erabiltzen duenak, bai toka eta noka, eta gure kasu herriko aditzek eta biltzen gebiltzek, gurean nahi daulako sustau, eta hortan gebiltzek, herriko tokanoka ibiltzen dienak grabau dizkiau, eta buru belarri. 2 urtetako erronka proposatzen zizkio hau gure elkartei eta baita herrile, eta bigarrengon gare, behaz laiste izango herrik gure berri, eta saiako gaitu, oin arte atzeko lana izan dana aurrea biztaratzen eta praktikan jartzen. Azkenik, hizlariei mezu bat helarazi nahi izan die, hitz edo irri euskaraz elkarri elkarteak. Nolaxe jarraitzeko, gure etorkizun eraikiko deunak, ondorengon eredu, eta behaz izan gaitezen errespetu duen gure euskerakiko, ez gehalako euskaldun izango euskarai gabe, behaz izan gaitezen baita koherente ere. Erabili ez daun tokatzen dan modua, tokatzen dan leku guztitan, euskaldune bana ez, euskaraz bizi naizelako naiz, eta hori eman behar da eremu guztita, bai herrin da bai herritik kanpoaren.